Nerviosa dago eta horrela amaitutzen da Filomenaren orgia, urte betean sekretupean gordeliko historia, datorren urterako entrenatu beharko txakurran zen Antonia, eta seguru izango da ura historio bia. A ver, esta es. Esto no es así hola. Gauza bat, esan duzu bueno, ordutea, kartesia. Ez. Gainera izan zen Santo Tomas bueltan. Gerotxo aguaz izan eitzen Santa Bárbara egunin bueltan. Baina hor, lehenengoko gauz izan zen, espadakan astuta, Gabonetako jatekoen hori, erakusketa eta dastaketa. Eta